eta gaur daukagu aukera laugarren hitzaldia entzuteko, badakizute gaudela zientziaz eta teknologiaz berbetan 2026ko urdaberriko jardunaldietan, eta hau dela laugarren hitzaldia. Hurrengoa izango da udaberriko oporra pasa ostean, eta izango da apirilaren 22an, eta kaso honet ura izango da From Sand and Crude Oil to Decarbonization and Circularity izango da, eta gero azkeneko izango da divulgazio zientifiko teknologikoaren lehiaketa zimatekek antolatzen duena. Gaur dakogu nire zelaria, ni oso atsegin handiz nago bera gurekin eukitzea, zere bera gure kolaboratzaile ikaragarri da, zenbait beti gurekin dago. Esan barra dago bera ere bai jatorria hemengoa duela, zeren berak geologia ikasi zuen fakultate honetan, gero ekonomiara bideratu zen, eta izan ere bere doktorego tesia ere bai geoekonomian dagoela edo egin zuela esango nuke, eta bera da Elisa Sainz de Murieta, doktorea, klima aldaketara egokitzeko ikertzailea da. Argi dago, gaia eukita daukaguna, hoixe da, eta klima arriskuak disiplina arteko ikuspegi batetik kudeatzeko politika publikoen eta gobernantza mekanismoen azterketan zentratzen du bereziki bere lana. Bere ikerketa jardueraren esparruan, eta gainaz izen potolo bada guretzako, nerezako binipin bai, IPCC-ren bigarren lantaldeko Afrikako kapituluan egile laguntzaile gisa parte hartu zuen. Horien artean eta Europako hainbat ikerketa proiektutan parte hartzen du. Horien artean gaur egun eta horretan lanean dihardu, eta titulua da Assessing Climate Change Risk in Europe. Hau da zeintzu dirak klima aldaketaren arriskuak Europan hori aztertzen ari da, eta bere azken lanean Espainiako klima aldaketaren arriskuen ebaluazioari buruzko txostenean lagundu du, lan horretan. Gaur egun irakaslea da unibertsitate honetan, eta ikertzaile elkartua Basque Center for Climate Change, hau da BC3 delakoan. Orduan, berarekin uzten zaituztet, eta ziur nago oso hitzaldi izenburua oso erakargarria da, momentu honetan kezka larria daukagu horri buruz, eta uste dut argibide onak emango dizkidula horretan. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, Fernando. Ez dakit zenbat argibide, baina behintzat hausnartzeko datu batzuk ekarri ditut. Eskerrak, Fernandori, gai hau nik uste dut mediatikoki jeitxira nabarmena izan duela azken urtean edo azken hilabetetan esango nuke, eta eskerrak gaur ona ekartzagatik, zuei ere bai, hemen tartetxo bat eskaintzagatik. Berak esan duen bezala, fakultate honetako ikasle izan naiz, Aleste Arreta izan dut doktore zuzendari bezala, baina mugituz joan naiz gehiago ingurumen ekonomiara edo politika publikoen arlora. Eta zergaitik ibilbidea, ikusiko dugunez ez, klima aldaketak noski badauka zientzian oinarri handi bat, baina honen atzean dagoena hain handi batean da, guk gizakiok dauzkagun ekimenak, aktibidadea, gure bizimodua eta barrez. Eta hori ustartzeko gogoz, azkenean nire ibilbidea lekuz aldatuz joan da, naiz eta disiplina artekotasun horretan ere beti garrantzitsua da noski zientzia, fakultatenetan ematen diren gaiak eta informazioa kontutan hartzea. Lehenengo diapositiba gisa ekarri dizuet, hau ez dakit ezagutzen duzuen. Deitzen da Climate Stripes edo klima lerroak, jartzen baduzue sare sozialetan ikusiko duzue hainbat eta hainbat lekutan dago, eta honek adierazten duena da mundu osoko temperaturak izan duen bilakaera aro aurre industrialetik gaur eguneraino. Asmatuko zenuten, kolore urdinek edo adierazten dutela temperatura baxuagoa, eta laranja gorrirantz mugitzen garen enean, temperatura munduko batez besteko temperatura berotzen joan dela erakusten digu irudi honek nolabait. 100
60 urteetako temperaturaren laburpen gisa, nolabait. Ikusiko dugu zergaitik gertatzen den hau. Orduan, zer da gertatzen ari dena hau? Oso labur pasatuko dut, ziur gehienok ezagutzen duzuelako. Helburu gisa munduak badauka 2 gradutik edo 1,5 graduko langa hori ez gainditzeko helburua, ez? Nolabait esatearren. Hemen ikusten dugu 1850, 1900 urteekiko nola aldatu den munduko batez besteko temperatura, eta ikusten duzuenez, 2024 urtean lehenengo aldiz 1,5ko langa gainditu egin zen. Horrek esan nahi du betirako munduko batez besteko temperatura 1,5 gradutik pasatu dela. Bueno, ez, ikusten duzuenez, lerro honek zigizaga egiten duelako, baina egia da ere joera oso argia dela, eta norabidea, ez, lerro honek hartzen duen norabidea ere argia dela. Salbuespen bat ez dela erakusteko, 2025 urtea ez da izan beroena, baina izan da 3. beroena. Beraz, evidentzia zientifikoek, datuek erakusten digute mundua berotzen ari dela, munduko batez besteko temperatura handitzen ari dela. Zergaitik handitzen ari da? Hemen ondo dakizuen bezala, handitzen ari da batez ere erregai fosiletatik etortzen diren isurpenak kontzentratzen ari direlako eguratzean. Hemen ikusten duguna da CO2 isurpenak, mundu osoko CO2 isurpenak urteko. Eta ikusten duzuenez ere, oraindik CO2 isurpenak handitzen jarraitzen dute. Salbuespen txiki bat dago hemen. Ikusten duzuenez, asmatu ezakezue, zein den salbuespen hori? Ze urte dan? COVID-a, ezta? COVID garaia kenduta, ikusten duguna da, jarraitzen dugula, isurtzen eta hauek ez dutela beheranzko joerarik erakusten. Historia urrunari begiratzen edo luzeari begiratzen badiogu, ikusten duguna da CO2 kontzentrazioa aldatuz joan dela, ez? Ikusten ditugu horrelako lerroak, non momentu batean kontzentrazioa altuagoa zen eta beste momentu batean baxuagoa zen. Kontzentrazioa altua zen garai hauetan, geologian interglazialak deitzen diegu, garai epelak zirelako. Aldiz, CO2 kontzentrazioa baxua zen gune hauetan, glaziazioak edo garai hotzak bizi izan ditu gure lurrak. Baina azken 800.000 urteetan gure espeziaren historiaren zati handi batean, ikusten duguna da CO2-ren kontzentrazioa eguratzean sekula ez dala 300 ppm-tik pasatu. Badakizuen non dagoen gaur egun? Norbaitek? 2025ko abenduan, 227 ppm neurtu zituen Mauna Loako observatorioak, behatokiak. Ez dago azalpen naturalik, prozesu naturalik horrelako bilakaera erakusten edo azaltzen duena. Edo gu gara prozesu natural hori, beste nolabait esatearren. Beste modu batean ikusita, hemen daukagu, aro aurre industrialetik hasita eta ia gaur eguneraino, hau IPCC-ko beste irudi bat da, ikusten dugu CO2-den kontzentrazioa, akumulazioa, non egondan, ez? Eta hein handi batean ikusten duzuenez, erregai fosilen erabilerak daudela arazo honen atzean batez ere. IPCC-ek bere azkenengo txostenean, 2023an izan zen, bere azkenengo txosten honetan esaten du giza jarduerek eragin dutela zalantzarik gabe, eta horiek dira eurek erabiltzen duten hitza, zalantzarik gabe, berotze globalaren atzean dagoena. Beraz, evidentzia zientifikoei begiratzen diegunean, edo zientziari begiratzen diegunean, ez dago zalantzarik zer dagoen honen atzean.
Orain, eztabaidagarria izan daitekena da, nola erantzun behar diogun arazo honi, ez? Eta hemen dago koska edo arazo honen muina. Bueno, nola erantzuten ari gara, edo zer da mundua egiten ari dena gai potolo honi erantzuteko. Esan behar dut, hemen ikusten duzue, super wicked edo arazo super maltzur bezala kontzeptualizatu dela klima aldaketa. Gizarte zientzietan deitzen diete arazo super maltzurrak oso izugarri konplexuak diren arazoei. Eta tartean, abizen hau edo adjetibo hau erabili izan dute klima aldaketa definitzeko. Arazo super maltzurra dela. Zergaitik? Atzean badituelako, ez dela teknikoki konpondu daitekeen arazo bat, baizik eta badituelako atzean sozialki kontutan hartu behar diren erabaki batzuk, eta hemen justizia arloaz ere hitz egingo dugu pixka bat aurrerago, ekonomia ere sartzen delako gai honen muinean, eta politika ere bai. Lau aspektu hau ez. Beraz, esan dezakegu, klima aldaketaren gaia nolabait arazo supermaltzurra dela. Nola hasten da erantzun globala? Bueno, dagoeneko 1979an, klima aldaketari buruzko konferentzia bat egon zan Ginebran, eta bertan egon ziranak abisatu zuten nolabait kezka zeukatela CO2-en isurpena gorantzasi joaztelako, eta honek berotegi edo negutegi efektuan izan zaken eraginari buruz. Urte batzuk geroago, Austrian ere berotegi efektuko gasen beste konferentzia bat egon zan, eta hor ere zientzialariek esan zuten kontuz, hemen ikusten ari gara, berotegi efektuko gasak gorantza dela eta honek arazo larriak sortu ditzakela. 1988an, Fernandok aipatu duen IPCC zientzialarien panela sortzen da. Eta orduz geroztik aritzen da txostenak eta ebidentzia zientifiko guztiak jasotzen politikak informatzeko helburuz. 1980an, itun globalerako deia dago zientzialarien partetik, eta 1982an Rio de Janeiroko lurraren konferentzia burutzen da. Konferentzia horretan onartzen da, 3 adostasun hartzen dira, eta bata da klima aldaketari erantzuteko konbentzioa. Ingelesez ezagutzen dugu UNFCCC bezala, da klima aldaketari erantzuteko esparru konbentzioa. Horrekin batera, dibertsitate biologikoaren konbentzioa ere onartu egiten da, eta baita desertifikazioa gelditzeko konbentzioa. Eta honei deitzen zaie 3 konbentzio aizpak. Ze gertatzen da? Gauzak nazioartean ez direla beti errazak eta poliki dijoaz. Onartu egintzen 1982an, baina 1984 arte klima aldaketaren esparru konbentzioan ez da indarrean sartzen. Zergaitik, konbentzio hauek guztiak herrialde bakoitzak ere bere legebiltzarretan edo bere parlamentuetan ere onartu behar dituztelako. Eta hemen ikusten dugu nolabaiteko zailtasuna. Herrialdeek gero eurek etxera joan da, horrelako neurriak hartzeko orduan. Konbentzioa martxan daukagula, lehenengo goi-bilera Berlinen ospatu zen. Eta honi deitu genion, edo deitu zitzaion, COP. COP da Conference of Parties. COP izena ezaguna ingo zaizue, pentsatzen dut, prentzan urtero, azaro, abendu aldera, herrialdeak elkartzen dira goi-bilera horietan. Lehenengoa, 1985an burutu zen, eta 1985etik ibilbide luzea egin du gaur eguneraino urtero burutzen dira kopak COVID urteko 2020 izan ezik. 2020ko goi-bilera 2021era pasatu zen. Tartean, hainbat eta hainbat adostasun esan behar nuen, baina segurazki hitz egokiagoa da desadostasun gertatu izan dira, ez? Ibilbide honetan. Baina, azpimarratuko dut bat, dala Parisko akordioa. Agian ezaguna egingo zaizuela, prentsan ere ateratzen delako maiz. Parisko akordioa 2015ean adostu zen. Lehen aipatu dizuedan COP edo goi-bilera hauen testu inguruan. Eta hau da
munduak daukan bide horria klima aldaketari aurre egiteko. Herrialdek guztiek, 195 herrialdek onartu duten ibilbide horria, lehen esan bezala, isurpenak murriztu eta klima aldaketa gelditzeko. Zer esaten digu Parisko akordioak? Bueno, Parisko akordioak esaten digu, lehenik eta behin, isurpenak, bai, berotegi efektuko isurpenak murriztu egin behar direla. Zenbat? Alik eta gehien lortu behar dugulako munduko batez besteko temperatura 2 gradutik oso behean mantentzea. Eta alden heinean 1,5 gradutara murriztu behar dugulako. Lehen hasi naizia amaieratik, baina ikusten duzuenez, dagoeneko 1,5ko langa horretan bagabiz, ez? Beraz, gure lanak ez doaz aurrera beharko luketen bezala. Bueno, Parisko akordioak badauka bigarren helburu bat, eta hau garrantzitsua da, eta nire lana honetan denez, hitzaldi honen bigarren zatia honetaz hitz egingo dugulako. Eta da, aitortu egiten du, inpaktuak jasoko ditugula, ondorioak egongo direla, klima aldaketaren ondorioak jasango ditugula, eta beraz, egokitu egin behar garela ondorio hauei aurre egiteko. Hirugarren helburua, finantza fluxuak mugitu arazi behar ditugula. Zergaitik finantza fluxuak? Bueno, hemen badaudelako herrialde batzuk, industrializatuak garen herrialde batzuk, gai hau, nolabait, gai honen arduradun garenak. Eta badaude beste herrialde batzuk, ekarpen askoz ere txikiagoa egin dutenak, garatu bidean daudenak, eta ekarpen txikia egiteaz gain, jasoko dituztela edo jasango dituztelako klima aldaketaren inpaktu larrienak. Beraz, herrialde hauei lagundu egin behar zaie klima aldaketari erantzuten eta inpaktu hauek saiesten. Eta hemen diru fluxuak egon behar dira, herrialde industrializatuetatik garatu bidean dauden herrialdeetara. Bueno, baten batek pentsatu ezake, eta helburuak hauek dira, nola da ez direla jartzen, aizu, zu Europa, hau murriztu behar duzu, zu Estatu Batuak hau murriztu behar duzu, zu Txina beste hau. Bueno, bazegoen honen aurretik, Kiotoko protokoloa zeritzon beste akordio bat, eta zehazten ziren horrelako helburuak ez zuen funtzionatu Parisko akordioak beste arkitektura bat proposatzen du. Behetik gora doan arkitektura bat. Zer esan nahi du horrek? Esan nahi duena da, herrialdeek onartu dute hauek direla bere helburuak, nola erantzuten diogu helburu hauei? Bakoitzak erabakitzen du, plan bat aurkezten du, helburu batzuk finkatzen ditu, eta herrialde bakoitzak nazio batuei bidaltzen die bere helburuak zeintzuk diren. Hau da, herrialde bakoitzak erabakitzen du, zein den bere ekarpena munduak adostu dituen 3 helburu hauei erantzuteko. Noski, honek, ze gertatzen da honekin? Danak ekarpen guztiak batzen ditugunean, oraindik ez gaudela Parisko akordioak ezartzen dituen helburuak betetzeko bidean. Zein da bide horria 2050 arte? Bueno, 5 urtero hor ikusten duzuen balantze global hau, 5 urtero herrialdeek egin behar dute balantze bat, eta tartean 5 urtero bebai herrialdeek bidaltzen dituzten nazio batuetara helburu berriak. Helburu berriak beti izan behar dira, aurrekoak baino asmo handiagokoak, anbizio handiagokoak. Non gaude? Bueno, ikusten duzuenez, baldin eta batez besteko temperatura 1,5 gradutan murriztu nahi badugu, hemen egon beharko gilateke, eta hemen gaude. IPCC-ren arabera, 2050-erako, berotegi efektuko gasen isurpenak 153 murriztu beharko lituzke munduak. 153, iaia erdira. Hemendik, 2050 arte. Eta ikusten duzuenez, helburu horretatik oso urrun gaude. Bale? Bueno, non gaude orain? Egon dira aurrera pausu batzuk, eta badaude oztopo potoloak, noski. Aurrera pausuen artean, hemen daukagu adibidez, energia berriztagarrien prezioa, lehen esaten nizuen. Horrelako arazo bati ezin da bakarrik teknikoki erantzun, behar da ere bai gizartea
mugiarazi eta behar da ere bai ekonomia kontutan hartzea. Bueno, berriztagarrien prezioa murriztuz joan da azken 25 urteetan eta gaur egun erregai fosilak baino merkeagoak dira. Bai? Aldi berean, hemen ikusten dugu, teknologia hauen adopzio maila, nola zabaltzen ari diren teknologia hauek. Eta hemen ere berri onak dauzkagu teknologia hauek zabaltzen ari direlako munduan zehar asko, eta erregai fosilak, lehen ikusi dugun bezala, baztertu behar ditugulako, baldin eta klima aldaketa gelditu nahi badugu. Energiaren nazioarteko agentziak abenduan, azaroan, horrelako iragarpen bat egin zuen. Erregai fosilen erabilera maksimoa 2030erako, edo 2030 baino lehenago gertatuko zen, baldin eta martxan dauden politikak atzera botatzen espadira. Eta hemen alusio edo aipamen zuzena dago, batez ere Estatu Batuetan hartu izan diren neurriekin. Hau da, posible litzateke erregai fosilen erabilera haztea 2030 arte, baina energiaren agentziak aurreikusten zuen hortik bera beherakada nabarmena egongo zela. Baina aldi berean, zer da ikertzaileok ikusten duguna? Ikusten duguna da, oraindik erregai fosilei diru laguntza publiko potoloak bideratzen dizkiogula. 2022an, hor ikusten duzuen bezala, 1,8 trilioi dolar bideratu zen mundu osoan zehar, herrialde guztiak batuta. Hau da, gaur egun dakiguna jakinda, oraindik diru publikoarekin finantzatzen ditugu erregai fosilak. Finantza fluxuak, lehen aipatzen izkizuen finantza fluxuik hain garrantzitsuak direnak, haziz joan dira, baina hemen ikusten duzuenez gehienak berotegi efektuko gasen mitigazioan edo ekiditean kokatzen dira, eta inpaktuak saiesteko behar diren finantzatik oraindik oso urrundan gaude. Normala da, nik uste dut batzutan frustrazioa esatea, sistema honek ez du funtzionatzen, ez goaz aurrera beharko genuken bezala, baina kontutan hartu behar dugu ere bai, momentu honetan mundu osoan zehar erabakiak hartzeko, modu kolektiboan erabakiak hartzeko daukagun sistema bakarra, Parisko akordioa eta klima aldaketaren esparru konbentzioa dela. Beraz, sistema ez da perfektua, erabat imperfektua da, baina momentuz daukagun sistema bakarra da. Eta zer gertatuko litzateke erregai fosilak baztertuko ez bagenitu, edo zer gertatzen ari da erregai fosilak ez baztertzeagatik, zeintzuk izan daitezke aurrean ditugun arriskuak. Bueno, hau ez da urruneko herrialde bat, Bilboko erdigunea da, pasaden urteko argazki bat, bero boladak, badakigu, gero eta maizago eragiten ari direla. Eta honek eragin zuzenak ditu gu pertsonon osasunean, eta noski ekosistemen osasunean ere bai, eta kalte ekonomikoak ere sortu egiten ditu. Horrelako irudiak ere ikusten ditugu maiz, gertatzen dana ere bai honen ondorioz dira suteak bezalako fenomenoak gero eta maizago gertatzen direla, klima aldaketak ez du pospolua pizten, baina bai sortzen ditu horrelako gertakariak bideratzeko baldintzak, lur lehorragoak, euri gutxiago, eta bar. Oso gertu daukagu 2024ko gertakari hau, Valentziako danan gertatu zana. Uholdeak ere gero eta ohikoagoak izango dira, noski dana ez da klima aldaketa, baina klima aldaketaren aztarna egiten ari dana da horrelako muturreko gertakariak gero eta maizago eta indartsuagoak izatea. Elkarte batek estimatu egin du, eta 2024an gertatu ziren 10 gertakari larrienen artean kokatu du Valentziako dana, eta kostuak izan ziren 5.000 milioi eurokoak. Kostaldean ere eraginak jasango ditugu, segurazki ezagutuko duzue, herri hau, non da, gure kostaldean da, eta hau da 2014ko
gertakaria, ez da trukatutako argazkia, benetako argazkia da, eta ikusten dugu, da itsas maila igotzen ari dela, eta igotze honen ondorioz, gure kostaldean horrelako gertakariak eta kalteak gero eta ohikoagoak izango dira. Klima aldaketak ere kalte ekonomikoak eragingo ditu, eta non pilatzen dira kalte ekonomiko hauek, ikusten duzuenez, hegoaldeko herrialdeak izango dira gehien sufrituko dutenak. Gogoratu, ekarpen gitxien egin diotena arazo honi izango dira gehien sufrituko dutenak, bai nazioarte mailan eta baita gure gizartean ere. Eta gero, gure kostaldean, noiz behinka ikusten ditugun fenomeno hauek, munduko beste leku batzuetan dagoeneko bizitza ezinezko egiten ari dira. Pasifikoko hainbat eta hainbat uhartetan, itsas mailaren igoeraren ondorioz, leku askotan, migrazioak gertatzen ari dira. Migrazio klimatikoak. Hau Kiribatiko argazki bata. Eta hemen ikusten duzue Tuvaluko atzerri ministroa. Goi bilera baten atarian, herrialdei eskatuz, mesedez, aurrera egiteko euren konpromiso klimatikoekin, berea bezalako herrialdeak sufritzen ari direlak aintzat hartuz. Ez hori bakarrik, gauzak ez dira soilik era gradualean aldatzen. Badago tipping points deritzogun kontzeptua. Zer dira tipping points? Dira muturreko itzulerarik gabeko gertakariak, adibidez. Izan ziteken Artikoak bere izotza, itsas izotza galtzea. Eta horrek ekosistemetan eta baita ere itsas mailan izan zezakeen eragina. Baita ere Antartikako West Antartika penintsulan gerta daitezkeen ondorioak. Edo Atlantikoko korrontea moteltzen ari dela ikusi dute zientzialariek ere bai. Klima aldaketaren ondorioz, eta honek zenolako eragina ekarriko lukeen munduko klimarengan. Hauek izango lirateke, bertara iritsiko bagina atzera bueltarik gabeko edo oso epe luzean atzera bueltarik izango ez luketen aldaketak. Eta suarekin jolasten ari gara. Gero eta klima gehiago aldatu, gero eta isurpen gehiago bota, horrelako gertakariak martxan jartzeko arriskua areagotu egiten da. Zer egin dezakegu? Egokitzea ezinbestekoa da, ikusi dugu isurpenak murriztu behar ditugula, baina inpaktu batzuk dagoeneko gertatzen ari direnez, egokitu beharra daukagu. Eta zein da egokitzeko erabiltzen dugun lan esparrua? Hau IPCCek erabiltzen duen lan esparrua da, eta ikusten duzue, arriskua 3 faktoreen menpe dagoela. Hemen pixka bat hobeto ikusiko duzue. Arriskua zeren menpe dago? Alde batetik, mehatxua bera, adibidez, bero bolada baten kasuan, muturreko temperaturak egotea. Bilbon 40 graduko edo 43 graduko temperaturak egotea. Hori izango litzateke mehatxua. Bestalde, badaukagu esposizioa deritzona. Hau da, mehatxu horrek bere bidean harrapatzen zaituen ala ez. Ez da gauza bera, zientzia fakultateko laborategi batean egotea, bero bolada bat dagoenean, edo kalean lan egitea, obra batean. Edo nekazaria izatea. Edo labe batean, okina izatea. Horri esposizioa deitzen diogu. Eta 3. faktorea kalte beratasuna da. Ez da gauza bera, zuek bezalako gaztei nola eragiten dizuen bero bolada batek, edo pertsona nagusi batek, edo aurretiko gaixotasunak dituen pertsona bati. 3 faktore hauen arabera arriskua handiagoa edo txikiagoa izango da. Guk arriskuei beti esparru honetatik begiratzen diegu. Orain, zer egin dezakegu arrisku hauei erantzuteko? Alde batetik, baditugu azpiegiturak. Hau, Tamesis ibaiko esia da. 1982tik dago martxan, baina orain dela 10 bat urte egin zuten plan bat, Thames 2100 deritzona,
azpiegitura eguneratzeko kontutan izan da itsasmaila igotzen ari zala eta nola eragin zezakeen igoera honek London hiriari. Ez da etorkizuneko kontua, dagoeneko kontutan hartzen dira horrelakoetan. Nola egin diezaiekegu aurre ere Uholdei, hau Kopenhage hiriko egokitzapen planetik hartutako irudia da. Eta hemen ikusten dugu, eurek sortu zutela horrelako etxebizitzen tartean horrelako gune bat, badaukala erabilera bat, aisia edo horre egoteko, berdegune bat, baina horrelako muturreko gertakariak gertatzen zirenean, badaukana beste funtzio bat, eta da ur hori guztia jasotzea inguruko etxe eta pertsonei kalteak ekiditeko asmoz. Bilbon badago adibide bat ere bai, bere garaian, hau da Zorrotzaurreko penintxula, garai batean penintxula zan, eta bertan plan urbanistikoa garatu zanean, ura agentziak eskatu zien, exigitu zion Bilboko udalari, zati hau erautsi eta uharte bat bilakatzea uholde arriskua gutxitzeko asmoz. Eta gaur, hortik pasatzen bazarete, ikusiko duzu zubiak badaudela, baina eremu hau guztia dagoeneko ez dela existitzen. Beste neurri batzuk ez dute zertan azpiegiturak izan behar, hemen daukazue Zarautzko kasua lehen 2014ko kasu berbera, baina hemen ikusten dira nola fronteko taberna eta leku komertzial gehienetan jartzen dituztela horrelako babes neurriak ere bai. Neurri batzuk izan daitezke oso xumeak eta pribatuak norberak hartzen dituena. Beste neurri batzuk behar dute administrazio publikoa ere bertan egotea. Adibidez, alerta goiztiarra. Badakigu gaur, danaren kasuan adibidez, arazo haundi bat izan zala, alerta goiztiarra ezala zegokion momentuan iritzi. Beraz, larrialdi sistemek eta emergentzia sistemek ere badaukate bere garrantzia. Eta komunitatea antolaketa noski. Lehen erakusten dizuen berobola den inguruko argazki hau, nolabait aldarrikatu nahi dut ere, naturak badaukala bere rola eta hemen bazeuden poster batzuk adibidez naturan nola berreskuratu daitekeen eta nolako rola jokatu dezakeen, klima aldaketaren aurrean ere bai. Eta hemen ikusten dugu termografia bat, 61 gradu Australian, 61 gradu asfaltoan, baina zuhaitz hauek ematen duten itzaletan temperatura jaisten da 34,5 gradutara. Beraz, badaude neurri batzuk oso erraz ezarri daitezkenak geure hiri eta herrietan. Eta kontutan hartu behar dugu ere, etorri garela ekidite isurpenak hitz egiteaz gain, eta hitz egin dugu nazioarteko arduraz, herrialde guztiek egin beharreko zerbait dela, aldiz, egokitzapena herriz herri desberdina izango da. Gure herrien arabera izango da. Arriskuak desberdinak direlako ere tokian toki. Adibidez, Bartzelona badauka babesleku klimatikoen sare bat. Zergaitik, berobolada potoloak sufritzen dituztelako, maiatzetik urrira arte, eta jendeak hainbeste sufritzeko identifikatu ditu horrelako refugio klimatikoak deritzonak. Edo, Lorcan jartzen dituzte horrelako neurriak ere. Hau Senegaleko San Luis hiriko argazkia da. Hau dike bat, eraiki zuten dike bat, hemen daukaten arriskua da itsasmailaren ondorioz, oso kostalde aretsua daukate, eta igadura irits daiteke urtero metro bat izatera. Hau da, urtero metro bat egiten du atzera kostaldeak gune batzuetan. Eta, hau da, San Luis hirian ezarri zuten, ez dakit dike hitza erabili dezakegun, baina babesa, ez? Hemen daukazue kostaldea, hemen dituzue etxe bizitzak, eta etxe bizitzetara kostaldea iritz ez edin. Lehen esan bezala, ekosistemak ere lagun izan ditzakegu ibilbide honetan, hemen daukagu Urdaibaiko padurak, eta jakin badakigu
padurek ere badaukatela igotzeko, handitzeko gaitasuna, sedimentu atrapatu dezakete, itsas maila horri erantzuteko asmoz, baldin eta itsas maila ez den oso bortitza eta sedimentu emari hori daukagun. Esan bezala, garrantzitsua da ere ibilbide horri honetan, talde eta pertsona kalteberenak kontutan hartzea, neurriak ezartzen ditugunean eta beraien beharrak lehenestea. Honekin esan nahi dut, geure gizartean dauden talde eta pertsona kalteberak kontutan hartu behar ditugula, noski, baina baita ere eta gure nazioarteko arduraren barruan ere aitortu behar dugu egiten ari garen edo daukagun bizimoduak badaukala eragin bat beste herrialde batzuetan ere bai, eta hauek gehiago sufritzen ari direla guk baino, ez? Badakigu ere bai, hau da, Europako proiektu bateko laburpen horri bat, eta hemen ikusi genuena da, egokitzapenari esker kalte ekonomikoak murriztu daitezkela laurden batera. Egokitzapena zentzua dauka ikuspegi sozial, ekonomiko eta ingurumen ikuspuntu batetik ere bai. Eta ez hori bakarrik, politika klimatikoek badituzte albo onurak edo ko-onurak edo onurak gehigarriak ere bai. Zergaitik, isurpenak murrizten baditugu adibidez hirietako kotxe kopurua murriztuz edo mugatuz edo autoak erregai fosilen bidez erabili beharrean beste erregai mota bat edo beste sistema, kasu honetan elektriko adibidez, bultzatzen badugu, lortzen duguna da airearen kalitatea hobetzea eta honek badakigu pertsonengan badaukatela gaixotasunak ekiditzeko eta hilkortasuna ere ekiditzen duela. Beraz, ez da bakarrik klima aldaketari erantzunez beste onura batzuk ere lortu ditzakegula. Amaitzeko, horrelako lerroburu batzuk, bakarrik trantsizio energetikoa ez da aukerakoa, baldin eta klima aldaketa gelditu nahi badugu, evidentzia zientifikoak eta baita ekonomikoak ere erakusten digu erregai fosilak baztertu behar ditugula. Egokitzapena beharrezkoa dela, ez da aukera bat, inpaktuak egongo dira, hauei aurre egiteko prestatu behar gara. Ekintzarik ezak kostu handiagoa dauka, klima aldaketari aurre egiten ez badiogu, martxan jarri ditzakegu kalte larriagoak sortuko dituzten gertakariak, muturreko tipping point moduko elementuak ere abian jarri genitzake, eta klima aldaketari aurre egitea, zentzu ekonomikoa, soziala eta pertsonala ere badaukala. Azkenik, ez dezagun ahaztu justizia klimatikoa ere bai. Zeini eragingo dion gehien klima aldaketa eta nola babestu inor atzean gera ez dadin. Hau da, 2024an hartutako argazki bat, 2018an, IPCCko 30 urte betetzen zituen urtean, eta euren azkenengo diapositiba izan zen, kontutan hartu behar dugu, 1,5 helburua oraindik horrekin ezin badugu bete izan dadila 1,6 edo izan dadila 1,7, baina gradu 10 bakoitzak garrantzia dauka. Ekintzak urtea ere garrantzia dauka eta horri erantzuteko hartzen ditugun neurriak ere bai. Eta hemen podcast bat, bi emakume zientzialari, Catherine Hayhoe, fizikaria, klima ikerlaria, eta Friederike Otto, bera da klimaren atribuzioa, muturreko gertakaritan klimaren atribuzioa aztertzen hasi zen lehenetarikoa, bien arteko elkarrizketa bat da, eta, gustatu zitzaidan horrelako bi gauza, ez? Zein da oztoporik handiena klima aldaketari aurre egiteko, esaten du ez da zientzia, badakigu zer dagoen eta zer egin behar dugun, ez da teknologia, neurri asko dagoeneko eskura ditugu. Imaginazioa da, imaginazioa nola? Erregai fosilak hain daude txertatuta gure gizartean, hain ohituta gaude erregai fosilak berotzeko, garraiatzeko eta barre erabiltzeko, erregai fosilik gabeko mundu bat imaginatzeko zailtasunak ere baditugula, ez? Eta, hemen belaunaldi berriak zaudete, zuei tokatuko zaizue, tamalez, gai honi erantzun handiena ematea, eta, pentsa ezazu ere bai, behar izango dugula imaginazioa. Nire aldetik, besterik ez,
Eskerrik asko eta, bueno, pues zuen galdera edo komentario edo iritzien zain gelditzen naiz. Eskerrik asko, Elisa. Eman diguzun itzaldi paregabe honengatik, interesgarriagatik eta erakargarriagatik, eta nik uste da momentu hau galderetarako, eta zuena da hitza. Mesedez, besoak altxa. Beti lehen da bizikoa izaten da zailena, osea, animatu. Nik egingo dut orduan lehen da bizikoa, zazteko. Esan duzu, egokitzapena ez dela B plana. Eta erakutsi duzu, gaur egun erabiltzen den dirua edo finanziazioa egokitzapenerako, mitigaziorako, baino asko txikiago dela, erdia. Hori aldatzen ari da, edo pixka bat, edo oraindik buruan dago dena dela mitigazioa, egokitzapena naiz B atala ez izan, ala ere sentitzen dugula edo sentitzen direla, edo politika munduan hori sentitzen dela, pixka bat horri buruzko komentario bat eskartuko nizuke. Bueno, urte askotan egokitzapena izan da alaba txikia, ez? Nolabait egokitzapena bultzatzea zalako aitortzea, ez garela isurpenak murrizten ari, ez? Edo amore mate bezala ulertzen zalako. Hori ez da kasua dagoeneko. Batez ere, egia da finantza fluxuak ez daudela hor, batez ere garatu bidean dauden herrialdek behar dituzten baliabideak dira ikaragarriak eta izugarri urruti gaude puntu horretatik, baina Europan adibidez lehentasunen artean dago. Badago Europan deitzen diren misioak eta hauek dira horrelako helburu garrantzitsuak, eta bat egokitzapenari dagokio. Europan nik uste dut jasan ditugula horrelako muturreko gertakariak ez dana bakarrik, aurrek urtean gogoratzen baduzu Alemanian, Belgikan eremu horretan ere egon ziran uholde potoloak, nekazaritzarekin ere egon dira inpaktu larriak, orduan oso nik uste dut hori asumituta dago egokitzapena egin behar dela. Baina, ez da beti erraza hori koordinatzea, herrialde mailatik, eskualde edo lurralde mailara jaisteko, eta gero udalei ere bai. Nik uste dut oraindik kalean, ez dago kezka hori, igual ez da hain zehatza, ez? Gure herrietan, ez dakit, igual horrela ikusten duzuen, edo ez? Haupa, inpaktu eta sari zarenean, beti jarri dituzun adibidetan, Dana eta Uholdeak Alemaniakoak, baina beti ere beroa izaten da horre eskutuan egoten den eragin bat, ez? Eta batzutan igual, Dana hurbilago ikusten dugu, baina Alemania urrutiago, eta pentsatzen dugu gurean ez dela hori gertatuko, baina egia zen beroboladen atzean, hil asko egoten dira. Eta ez dakitzen puntuteraino, eta askotan nik irakurreta daukanen abera, uholdetan baino gehiago. Baina nola, bakan, ez dakit, banan datozelako, eta ez dakit zergaitik, ez dakoete, olako, ez dakit, ez dira gehiagi entzuten, edo ez da urtero olako berri izugarri bate agertzen, baina ez dakite hori kuantifikatuta dagoen, edo zueke zen olako datuak daukazuen ninguna. Bai, eskerrik asko. Egia da, Nazio Batuen osasun elkarteak, esaten du beroboladak direla muturreko gertakari arriskutsuenetarikoak ez direlako ikusten. Dana ikusten da eta kalteak ikusten dira, baina berobolada baten kalteak ez dira ikusten. Eta, adibidez, estaturako egin genuen arriskuen ebaluazio horretan osasunari begiratu genion, kapitulo bat zehazki osasunari begira, eta beroa da muina, osasun kapituloaren muina. Hilkortasuna areagotzen da, eta hospitalizazioak ere bai, horrek esan nahi du, baliabide gutxiago egongo direla ere bai, osasun sistemetan. Baina ez hori bakarrik, badauka eragina ere bai lan baldintzetan. Lan baldintzetan ere, eta horrek produktibitatean, esan nahi dut, badituela oso nabardura desberdinak. Eta gainera,
beroak areagotu ditzake beste arazo batzuk. Beste arrisku nagusi bat izan zen, beroa eta kutsadura maila altuak elkartzen direnean. Eta hau guztia gehienetan hirietan gertatzen da. Eta hiriak dira aldi berean, jendek gehien pilatzen deneko lekuak. Orduan bai, zuk esaten duzun bezala, beroa da oso puñeteroa, eta oso serioa osasunari begiratzen diogunean, gertatzen dana da, batez ere eragiten diola 65 urtetik gorako pertsonei, edo aurretiko osasun arazoak dituzten pertsonei, izan daitekela asma batetik, kardiopatia batera. Bai. Bueno, egunon. Itxegin duzu neurriai buruz, eta, bueno, oso interesgarri izan da planteatu diren neurria, baina danak izan dire mota pragmatiko batean bideratuta, ezta? Baina, ni nahi dut igual galdetu ia plan horietan ere zein da heziketaren papera zeren, eta azkenean gizartearen, gaur egun, norbaitek esaten badu lurra laua dala, jendeak ulertzen du hori ez daukala zentzurik esatea. Baina, horrelako gaietan hitz egiten denean, badirudi ez da jendeak ez duela ulertzen hainbesteko evidentzia zientifiko bat bezala, zeren eta badauka horri buruz iritsi txat gauza batzuk hartzeko joera bat. Eta nire ustez igual heziketa beharrezkoa izango litzateke, ez bakarrik proiektu bat bezala non badirudi propaganda bat dala, baizik eta igual modu sakonago batean edo garrantzia gehiago emonez. Eta orduen nire galdera da, ia heziketa ere planteatzen badan arazoa konpontzeko urrats oso garrantzu bat bezala edo beste bigarren planu batean badago. Eskerrik asko. Bueno, oso galdera ona. Eskerrik asko. Hemen honen atzean asko dago gure pertzepzioa, baino baita ere gure ohiturak eta gure jarrera. Eta esango nuke, batzuetan naiz eta onartu klimaldaketa existitzen dela, egiten ditugu guretzako erosoak diren ekintzak, ez? Gure erosotasunerako, naiz eta jakinda, agian auto hartu beharrean hartu nezakela autobus bat leioara joateko, eta hala ere, erosotasunaren alde, ez? Guk geuk konbentzituta gaudena, eta ni honetan lan egiten dut, 24 orduz, beti nago gai honen inguruan bueltaka, eta batzutan ere inkoherentziak izan baditugu. Heziketak garrantzi izugarria dauka. Behin Greta Thunberg galdetu zioten, zer izan zitekeen egin genezaken gauzarik garrantzitsuena, klimaldaketaren aurrean, eta berak esan zuen, zala informatuta gotea eta klimaldaketaz hitz egitea. Eta lehen aipatu dizuetan, Catherine Hayhoe emakume horrek, bera Texasen bizi da. Osea, bere ingurua ez da bat ere klimaldaketaren aldekoa. Baina berak kontatzen zuen behin, ez duela hitz horiek erabiltzen. Berak planteatzen dituela kontuak, adibidez, ez dakit, erregai fosilak alde batera ustea, segurtasun kontu bat ere bada, ez? Herrialde bezala, Europan ez ditugu erregai fosilak, gure menpekotasun bat daukagu. Beraz, hori baztertzeak, segurtasunaren ikuspuntutik, zentzua badauka. Beste, argudio batzuk erabilita eta klimaldaketa esan gabe, lortzen du jendea bereganatzea. Eta esaten zuen, behin hurbildu zitzaiola itzaldi baten ostean emakume bat, esan ziola, pues oso ondo, no? Como esos del cambio climático y tal, ez? Orduan, identifikatu behar dugu ere bai, norekin hitz egiten ari garen, eta saiatu pertsona hor, edo talde horrekin, ez, baliogarriak izan daitezken, ez dut esaten gauzak ez esatea, baina igual bide bat topatu daiteke errezagoa izan daitekena, ez? Eskoletan lantzen da gai hau. EHUn behar bada gehiago egin genezake, ez? Ez bakarrik igual zientzia fakultatean lantzeko, baita ere beste eremu batzuetan, ez? Baina, guztiz ados, ez? Nik uste dute
nik ez ditut aipatu soft edo bigun diren horlako neurriak, baina noski, horiek ere egon behar dira, osea, animatzen zaituzte klima aldaketaz hitz egitea, zeuen lagunekin, zeuen familiekin, eta mundu guztiarekin. Bueno, nik nire galdera da pixka gehiago alde globalea jota. Osea, zuk uste duzu, ez dakit, pertsonak individualki, edo ez dakit, unibertsitateko talde bezala, edo zein herritar bezala, ez dakit, hainbeste daukagula egiteko. Edo benetan aldaketa betik angora dijoala eta ez goitik anbera, ez dakit no esplikatu. O galdera ongi botata dagoen. A ber, nik uste dut bakoitzak egin behar duela egin dezakena. Eta egin dezakegun gauzen artean ere bozka ematea da. Osea, hori ere badaukagu. Baina egia da, osea, nik ez dizut esango, pues itzali argiak klima aldaketari aurre egiteko. A ber, hori egin behar da. Baina arrazoi ekonomikoak daudelako ere baiatzean, eta barrez, baina horrek bakoitzak egin behar du ahal duena eta egin dezakena. Hori esan da, noski, itxaroten badugu, munduko 7.000 milioiak ahal duguna egin arte, pues, segurazki jai daukagu, sartuko ginateke oso temperatura altuko eremu batean, ez dut esan, por cierto, baina bueno, gure bidea da, gaur egun ia 3 gradutarako bidea daukagu, Eta 3 gradu gutxi badirudi ere, pentsatu zazue munduko batez besteko temperatura dela sukar termometro bat bezala, bale? Batzuk esan dezakete, 2 gradu bakarrik handitu egiten da. Bueno, 2 gradu sukarra daukagunean da oso sukarra altua, 39 jartzen gara. Eta 3 gradu da 40, eta orduan ospitalera margara. Bueno, zure galderara itzulita. Hemen gobernuek ezinbesteko lana daukate. Lortu behar dute, bideratzea, gizartea eta ekonomia klima aldaketarekin bateragarria den ibilbide batean. Eta hori ez da erresa. Zergaitik? Eraldatu behar dugulako. Energia nola sortzen dan. Euskal Autonomia Erkidegoan isurpen gehien sortzen diren arlo biak zeintzuk dira. Badakizue? Eta energia. Garraio eta energia. Beraz, eraldatu behar dugu energia nola sortzen dugun eta nola mugitzen garen. Pues, kasi nada. Orduan, hemen plangintza publikoa ezinbestekoa da. Baina bakoitzak egin behar du ere bai ahal duena, noski. Bai, Elisa, egokitzea zari garela. Beti hitz egiten dugu olako kontutaz, eta da, zuhaitzak aldatu, hiriak freskatzeko, eta hori dena osongi dago. Baina nire inpresioa da, gauzik garrantzitsuenetan, justu kontrako norabidean goazela, desegokitzen ari garela. Eta esate baterako, ekonomian. Beste sistemetan bilatzen ditugu foolproof, inglesez esaten zaion gauza horiek, eta iruditzen zait, ekonomia justu ero batzun eskutan dagoela. Orain, joan den aztean izan dugu, Trumpek esan du konponduko ote den Irango gerra, eta orduan petroliaren prezioa ez dakizien bat jetxi den, denak asko poztu gara, ez dakit oso ongi zergatik, ze petrolio merkeak bere alderdi txarrak badauzka. Baina kontua da, hor izan diren gora bera erraldoi horietan, 6 katuk ikaragarrizko dirutza irabazi dutela, beste Trump familiak. Orduan, zerbait egin daiteke ekonomia hori egokitzeko, egiteko foolproofagoa? Baina ez dakit hori ekonomia den, Nik uste dut ekonomian gauza asko egin behar direla, eta egiten ari diren gauzen artean adibidez da, Europak badauka ETS deritzon sistema bat, Emission Trading Scheme, badauka merkatu bat, isurpenak, CO2 isurpenak kostupetzen dituena, adibidez. Zergaitik kostupetzen dugu CO2a? Gauza garestiagoak gutxiago kontsumitzen ditugulako, hori da logika, Noski, hemen, kontu handia auki behar dugu, justizia kontu horiekin, zein egiten dion kalte petrolioak garesti egotea edo merke egotea, oreka zail bat dago. Eta entzun ditugu, azken boladan, gauza bat dik, egia esan, ez nuen, espero inolaz ere dela, ahots batzuek esan dute ETS sistema egian berpentsatu egin behar dela Europan, Osea, garaiak oso komplikatuak dira. Baina bai, noski, ekonomiak ez ditu beti pizgarri edo incentibo zuzenak ematen gu aldatzeko.
fiskalitateetik hastea, baina egon dira esperimentu batzuk, adibidez, Kanadan egon zen esperimentu bat, non kostupetzen zuten CO2 zerga bat zegoen, baina gero zerga hori itzule egiten zen renta aitorpenean, adibidez. Familiaren ekarpen mailaren arabera. Orduan, bueno, egon dira esperimentu batzuk ikusteko zeintzuk izan daitezkeen neurri batzuk pizgarri zuzenak emateko, baina ez da erreza, eta bai, ados nago, segurazki, bueno, argi dago ez garela egiten ari beharrezkoa zen. Nire zalantza da, bueno, uste dut, ausardia falta dagoela, baina baita ere ez dakitzein punturaino eskatzen zaien hori egitea, ez? Erakundeei, ez dakitzen bateko eskaria dagoen horren alde egiteko, horregatik esaten nuen, bueno, gu geuk ere badaukagula zer esan, ez? Gure aukerak egiterak orduan. Beste galderaren bat, mesedez? Bueno, esaten ari gara, mutiko horrek esan duena, importantea da, denbora gozean, honen gainean ibili behar garela. Eta ez pentsatzea dela, ez dakizin zetik aparte dagoen zerba, baizik eta benetan errealitatea dela. Eta modu horretan, azkenean, iristea gobernuetara eta gauzak egin dezaten, ez? Hori nik uste importantea dela. Bueno, beste galderarik ez balima dago, orduan beste txalo bat emango diogu. Eskerrik asko. Back so soon, now